Kaixo, Aitor. Hola. Arratsalde. Arratsaldeon, Aitor. Eta Aitor, zergatik dira basoak hain garrantzitsuak guretzat? Basuek onura pinoztuzko ez karten. Hasi eskaintzozkuen egurren gandik, dala material bat bestik ez moduen edori sortzeko karbonu isuri biharrekoen karbonu metatu iten dela. Azken batin egurre da karbono boltza bat, da hori komeniako erabiltzea. Baina ez hori bakarrik, basora joan eta hainbeste onura hartu ingeinkez. Perretxikuek, animaliziak, lorak eta gauza asko jaso ingeinkez handik. Beste batzuk ezin ingeinkez eta hartu, baina disfruta ingeinkez handik. Hauren onura hori jaso itzen du, adibidez, ure erreguletan dauntzozku, lurrek eta eustozku ez, kutsadura eta sorbitan dago hori norrisitan eta arbolak. Da gero, ostantzin be bai beste alor kultural batetik eta be basuek eskaintzozku. Adibidez, isen asko dauz, zuaitz izinakaz, baserri berba bera be baso eta herrin arteko bada, paisaia bat eskaintzozku, ez da, gizarte moduen erabilik gainkena, ondo pasetako leku bat isela itxeke, onura asko eskaintzozku. Eta ze gertatuko da basoetan klima aldaketa honek horrela jarraitzen badu? Basuek esan digun margo bat izango balitzeke, klima izango litzeke bide horren, kuadro horren zera, ez da? Bueltan dekoen marko hori. Orduen, marko aldatzen botzau, ez da bardin egongo. Hasi gaintxek ez, baso dagoen leku baten basue ezin egotera, pasatia, ez da? Larregiko berue itxen badau, edo larregiko temperatura aldaketak eta badukiese, edo txinko zapadak gogorra gizek botatzen badauz, igual ja arbolak ezin dibizi. Edo naiz eta igual, horren bestera inoko izenez, espezie bat egon litzeke beste batez, edo igual onutza bat junbi da, erutza bat egon biharrien, eta holako aldaketa bortitze izin aldi. Beratze, badituko baso oso ezagunak ez, gure inguruan, eta Euskal Herrian ezagunak direnak. Zuk uste duzu basoiek aldatzen ikusiko ditugula denborarekin, Aitor? Aldatzen hasitxe dauz. Hasita daude. Bai, klimaldik aldaketik dagoenero, arbolak arazuek deukiese, leku batzutan hobi hau isingola igual, baina orokorrien hemen Euskadin movimendu bat moduen dago azken batien. Leku batzutan txarra dauz eta sufritan dabiz, eta beste batzuk hobeto dauz, eta orduen arek jatorki atzatik. Eta nik zuri hasieratik egingo izute galdera zaila, zer egin behar dugu honen aurrean? Itzelen garrantzitzu da kudaketa, gestinoie, ez galtzia. Hor, gizarte moduen arazo bat deku eta da kudaketik galtzen gabizela izen landa ingurunien, eta hemen Euskal Herri izendeko baldintzakaz ostien landa ingurunien bertan behizten danien basue dator, baina, era batera dator igual etxakune komeni, eta basue berabe bertan bere izten bu, igual ez da joeten guri komeni jakun lekurantza. Azken batien erregai asko pilatzen dau, hori zutin aurrin arazo isele itxeke, ur falta baten aurrien estresa ondixau eukin aldabe, hori ez da komeni garrixe, gaixotu edo nalan ginen alda, orduen jarraitzie kudatzen, jarraitzie bardin ezpadabe, baina jarraitzia proba bideratzen komeni garxia. Eta zuk uste duzu orain arte, egoera hori aurre egiteko behar bada biderik azkarrena, motzena, merkeena, hartzeko joera izan dugula edo daukagula? Bai, alan izin da, samurrenera jo, normalien gizak izoko hori itxintu, baina nik ikustaten arazue da, etorkizunera begitute, ezta? Nik ikusten dut, lehenabako generazioek prestu hau esan ardurak hartzera, esfortzu bat eitxera, eta honen datozenak benetan arduratzo bedie eta prestau dauz esfortzu bat eitxera, igual hordeko arazue. Arazue bada, bertan bera izten gabizela lehen sektori adibidez, preminak eixen dekunien, gu prest gitxien gauz. Hor nik uste dut hor daula kontraesana eta hor daula arazue. Beraz, kontsumo moduak ere aldatu beharko genituzke? Ez que egiz izan, beti begitzen dut zau ekoizpenari, baina benetan arazue eskaeran dau. Eta hori da zuzendu bidana. Ze ekoizpena eskaeriek diretzen dau. Orduen, eskaera zuzenau bat ekarriko bagonke, ekoizpen zuzenau bat etorriko litzeke. Baina arazue da, gabizela ekoizpena aldatu guran, eta nahiz eta aldatu, espu eskaeri aldatzen, gero ez doi inora. Eta basoetako zuteak areagotu egin dira, gerotak gehiago gertatzen dira? Gehiago ez da berbie, badabe gero eta bortitzau edie. Baina hor, klima aldaketie bera bino askotez garrantzitzu da lehen esotena, eta da kudaketa eza, eta kudaketa ezak ekarri aldauen erregaixen ugeritzie, gehitzie. Azken batien, basuek arbola gehiago edo askunde handixo bat eduki eta biomasa gehiago pilatzen dabe, hori pilaketa hori zugantzako erregai gehiago kitsi da.
Eta orduen, karo, zer erre gehiago deku. Hori gero gainera enboltorizio horretan edo marko horretan ipintzen botazu temperatura altu hauek edo sikete epe luze baten barruen izetie, gara zu gasolina pilo bat eta 40 gradotara zauz. Orduen, zuek oso bortitzik izin aldia. Baita gero, ez da berdina izango baso batek su hartzea Nafarroa hegoaldean esate baterako edo bero handia egiten duen leku batean edo Kantauri isuri aldean, ez da berreskurapenerako diot. Bueno, hor, begitxu bilako nelengo su hartzi da ignizinu esan digun, su hastia. Eta bigarren pausu da, hori da benetan garantzitzu da, propagazioia, zuez zabaltzia. Oinartino modun jarraitzuko gaun, ez da lehenagoko klimiaz, hegoaldien aukera ondixek esan zabaltzeko, ostera Kantauri isurialdien ez horren beste zeumela haueuen eta orduen zabaltzeko gatxau esan. Oindekun arazue da, horrepe ziku dauz, eta gainera, hegoaldien baina askotaz berregai gehiago dau, orduen zabaltzen azten bada Kantauri isurialdien, hemen gozutik izin aldie monumentala, egoien ez dinak egon, ikusi geinkez. Teskuin eta horrerantzien, jarraitzen bo inexineko egiten eta probazionerako aukera hori eskaintzen. Baina ari gara hitz egiten ez, aurre nola egin edo zer egin dezakegun, egokitzapenean pentsatzen hasi beharra daukago? Bai, ez da beste remedixorik. Baina lehen ezagoten moduen, egokitzapenien pentsetan duenean, nik nahi xean neuke pentsako baunke ze eskaera engun aurrerantzien, ze horrek ekarriko esku ze ekoizpen inbiko duen. Ze bakarri behitzen botza hau ekoizpenari eta azten bagara zer ekoiztie gure duen esanez, baina espu aldatzen eskaerie, hor kontra esan badau eta hor arazu badabe, iguela onditu ingoiako. Eta baso eta zari gara, baina bueno, Amaiarekin aritu zaren erantzun horretan, animaliei zertan eragiten die, ze gure basoetan izaki bizidun asko daude. Bai, arbolak eta makaldu itxen badie, ekoizpen txikixo bat badekie, egon aldie horretatik horrixe jatotzi zenak, eta esan dugun arboletatik bizi izan animali batzuk, igual arazue eukin aldabela. Ostera beste batzuk, utzako onura da, goizien dauen arbol horrek ja horren beste keixpizta da moten, bitartetik pasetako horreza da, orduan txorixek eta adibidez, harrapakarixek eta goitxi bera sartzeko horreza deuki, behien dauen animalixa bat kasan eitzeko, orduan hor batzuntzako dator roto, beste batzuntzako dator txarto. Irtenbidea zein izan daiteke, Irtenbidea izango litzeke, ikusitxe, basuek fotosintesisei eskerrak eta egurre sortzen da benero, atmosferako karbonue batzen da bizela, bultzetu biko honke batze hori ugerizu egitela. Baina eskineke hor gatu biko. Ze ez da bakarrik karbonuan basuen egur moduen pilatuta dola, barik eta guk hori hartzen bu eta herrire bakargu, eta gure egunerokotasunetan beste material batzuk azinekue, egurra azinekuaz ordezkatzen bu, gabiz, basuen sortuan karbono hori gure ganatzen, gure erakarten. Eta ordezkatzen gabiz iguel, hain jasangarri ez dizan beste material batzuk. Da, olako gauza egiteko meniako. Karbono hori gero eta gehiago metatu daitela, baina gure herrizitan bai gero eta gehiago metatu daigule.